buruzko abenduaren 23ko 31/2022 legearen 19.2.2a artikulan aurreikusitako sektore publikoaren zerbitzuko langileen ordainsarien ehuneko 0,5ko gehikuntza gehigarria onartzea. Igoera hori aplikatuko zaie 2023ko abenduaren 31 arte indarrean dauden ordainsariei eta 2023ko urtarrilaren 1 aurrerako ondorioarekin. Hemen, bigarren puntu aipatuko dugu, aipatutako 31/2022 legearen 19.2b artikuluan zeratutakoari dagokionez, 2023an barne produktu gordinaren bilakaerarekin lotutako ehuneko 0,5ko beste egoera gehigarri bat egiteko aukera aurreikusten da. Baina Ministro Kontseiluaren erabakian bidez, horri buruz zeratzen dena beteko da. Dagokion unean eta udelek horren guztiaren berri emongo dozku unean. Bai? Beraz, hau kontutan hartuta, bilkurara ekartzen dugune bozkatzeko da, onartzea, proposamena da, onartzea sektore publikoaren zerbitzuko langileen ordainsarien igoera. Bai? Eudelek aipatutako zirkularraren arabera. Bai, bozkatuko dugun, aldeko bozkat? Bai, bai, hau gaitez. Onartu. Bai, bigarren puntua. Xedapen prozedura instrukzio egilea izendatzea. Bai, hemen gogoratuko dugunez azkenengo osoko bilkuran, urriaren 4an, brokoli zifuteari lau xedapen prozedura aztea onartu zen. Eta ongo honetan, dagokiguna da, xedapen prozeduren honetan instruktorea, instrukzio egilea izendatzea. Kaso honetan, zuzen ere, Kaiet Oribe García idazkari kontu hartzailea proposatzen da. Bai, bozkatuko dugun, aldeko bozkat? Bale, lanik. Ez? Hirugarren puntua, udaltzaingo hautaketa prozesuaren kudeaketa agindua atzera egitea. Bueno, hemen puntu honetan, gara zilatzen dokumentazioan tartean dago alkatearen providentzia, bai? Literalki irakurriko dut, udaltzaingoaren zerbitzu agentzia hautatzeko prozesuaren kudeaketa gomendioan atzera egitea interesatzen zaio korporazio honi. Hau kontutan hartuta, zeratzen dana da, idazkariak txosten bat egitea, aplikatu beharreko legereari buruzkoa, eta jarraitu beharreko prozedurari buruz zehaztapenak. Bai, hor dauz, honen inguruan azaltzea, zehaztea, pasadan barikoen, urriaren 20an, ogasun batzordea batu zala, eta bertan gaia landu zala. Aste honetako astelehenean, urriaren 23an, 11 kaldera edo batu zen negoziazio maila. Hemen gogoratzea, helaraztea ordezkaritza sindikalak bere adostasuna adierazi zegoela, esan adierazi inolako eragozpenik, eta gero gaurko ezoiko osoko bilkura honetara ekartzen dugu proposamen, bai? Eta proposamenak horrela ginen. Lehenengo puntua, Lemoako udaltzaingo zerbitzu agente plaza bat hautatzeko prozesua Ondarroako udalari agindua atzera egitea. 2. Akordionen ziurtagiria bidaltzea Ondarroako udalari eta hirugarrena erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. Bai, ez dakit lehenengo bozkatu edo lehenengo azalpena emango dut hemen inguruan, jaietzea emango dugu. Azaldu eta gero bozkatu, bale, bueno. Hemen esatea, deialdia publikoen dan momentuan, eta prozesuaren zehetasun guztiek aztertuta, hausnarketa bat egitera behartuta gauzela uste izan dugu. Zalantze asko sortu jakuz, eta egunotan argitzeko gurean, argitako lanean ibili gara. Aldizkari ofizialetan argitaretutako dokumentazioa ikertuta, honako hau ondoriozta daiteke. Parte hartu zeuden udalek, besteak beste Lemoakoak, egindako kudeaketa gomenduak alkatetzearen dekretu baten bidez eskatu zirela. Bai, mesedez.
Gobernu talde honi ez diako iruditzen horrelako kudeaketak egiteko modu. Euskadiko udal asko egindako kudeaketa gomendu ugarien adibideak kontsultatu doguz, eta osoko bilkuran bozkatuta egiten direla ikusi doguz. Egie da, eta horrela da, alkatetzaren dekretuak osoko bilkuran gauzatzen direla, edo hien berri ematen direla. Holan da, baina segurtasun eta babes publiko bezalako gai estrategiko baten eztabaida eta gardentasuna sortu ordez pakatu ez gatoz bat alkatetzaren alde bakarreko erabaki batekin. Lemoako segurtasuna eta babesa oso garrantzitsua dira osoko bilkura batera eramateko, eta haren bilakerari buruzko eztabaida egiteko. Kasu honetan, gure segurtasunaren etorkizuna ia 50 kilometrora dagoen, eta errealitate eta premia oso desberdinak dituen udal batek ondarru esperientzia piloto baten esku guztia proposatzen da, gero lemoan aplikatzeko. Testuinguru honetan arduraz jokatu behar dugula uste dugu. Osoko bilkurara ekarri dugu gure udalerriaren segurtasuna. Ez bai dugu batera garritzat jotzen gure udaltzaingo zerbitzuaren etorkizuna kontrastatu gabeko esperientziatik eta Euskadiko segurtasun publikoaren sistematik urrun dagoen bidetik abiatuta bideratzea. Izan ere, jakin dakigunez, sistema hori dagoeneko legez araututa dago, eta bertan polizia eta larrialdietarako Euskal Akademiak hautaketa prozesu buru gisa jokatzen du. Esperientzia egiaztatua du, kontseilu, errektorea, programazioa eta ikasketa plana ditu Lemoako beharrei soberan heltzeko, erantzuteko. Trafikoa, herritarren babesa, berdintasuna, giza eskubideak, laguntza osagaia, aniztasuna, administrazio eremua eta gure langileen autobabeserako trebeitasunak, bereziki barne juridiko osoarekin. Gainera, oinarrik adierazten duten bezalako zerrikitu bat ustea akademiaren ingurukoa nahiko arriskutsua da gure agentek izango lukeen prestakuntzari dagokionez, eta bereziki prestakuntza homologatua ez izateko, eta agente izaera egiaztatzen duten akreditazio profesionalak ez emateko arriskuari dagokionez. Hau da gurea, ez dakite buskatu, gero zuma. Gure kontra gandugu dugu, eta gero azalduko. Ederko da, buskatzea lehenko, bai? Buskatuko dugu, aldeko buskat. Kontrakoak? Bai. Kontra gauz, baina guztiz kontra, bi loseretik edo diarasoretik. Batetik, prozesua zelan izan den, eta bezaletik, edukia ez, zein den. Prozesua hasi ginen, pasen urtean, ekainean. Esaten, zelan, erabaki egin duen, beste udaltzain bat ekartea. Eta da, egon ginen, ados. Gero pasan urtean, baiatzen, iruen, plenoan be, egin genduen hori, zelan, eskatu ondarroari eta beste egin, prozesu horretan saltzeako. Eta egon ginen, danok ados. Danok, zurek eta gu. Urut esan, zalantzak momentuen ingerdire, dinotez, pentsetan. Ze, boletinean, Bizkaiko boletinean urten dara, falta da estatukoa, bakarrik, baina urten dara, eta jente piloa, Lemoatik, Arratiatik, deitu indeo ondarroko udaletxea, galdetuten, zertaz doan, nos hasten den EPEA, zerrenda nos hasten da, eta horren, prozesua izan da desazten da. Eta pinozue, zalantzak horrik, ulertzen dugu zalantzak eukitea, baina pinozue pilo batekora, eta esan zinduen prozesuari baiatzen, momentu horretan, baiatzen, lorten, oindela gitxi. Eduki aldetik, ez dakiz egon ikusten duzuen beste prozesuan, baina daukazu esan duzuen guztiak honepe beteiko da, arkatotik pasiko dire. Baina guk ikusten dugu beste prozesu bat. Hemen guk uste dugu dagoela jokoan udaltzaingo modeloa. Guk gure dugu zerbitzu bat herrientzat, zerbitzu bat herrikoia. Gure dugu menos polizia que más municipal. Hori zerbitzua emoteko. Eta
Horregaitik uste dugu hau da egokia, hau bidea. Beste aldetik, bermatuko dira euskerea. Euskaldun bat gure dagoen, zerbitzu hori emateko. Bermatuko da berdintasuna, proba horretan berdintasuna batute egongo da, sartute egongo da, eta herria eta inguruen ezagutzea. Gudot esan, azkenean izango zen azterketa bat, baina lemoari buruz galdetzen gauzak. Ez dugu gure, ez da nongo pertsona bat, gure dugu amekoa, ezetutea, ameko jentea, ameko egoera, ameko zut dinosu ondarrokoa eta lemokoa egoera desberdinak dira. Bai, itxasoak guk ez, baina beste aldetik zer gehiago. Hainbeste da, hainbeste desberdintasuna ez dut uste. Ez dugu uste. Eta beste aldetik, gero, horrelako gauzak sartuta lemoa edutzea eta horrelakoak euskerea eta emoten jako aukerea lemoazar eta arratiar jenteari be. Orduan, hau lanpostua lortzeko. Orduan, guk ikusten dugu lehen be, eta oin be ikusten dugu bidea hauxe proposatara. Eta esan dozuena, ez dago gularraki, esaten dozuena gu ados gauz, baina ametik behirik ez. Horako zerbitzu tenon eta hori ametik behirik ez. Orduan, ez dugu ulertzen hori aldaketa maiatzen gauza bat eta gaur beste gauza bat. Eta egon direzen teknikoak jakin hori argitaratu danean prozesua politu egin momentuan orduan hasi jako sortzen, orduan ikusi da argi. Baina erabaki iten da maiatzen. Guk esan, ezagutzen badako zuen, maiatzen dira da dana. Ez baina zaratzak horren sartu jako. Baina, hasta teknikoak argitaratu horreko lehenko detaile bat izin zen adibidez, adina. Eta hau kudeatzen egon dan teknikoak bera, ostras, gauza da, papel gainean dagoen aurretik ikusten dana, eta gero prozesua zelan joango da, egiena, eta horrelan dala ziurtatuko dutzu tekniko horrek, izin direz datu berriek, eta gero batzuk argitu duzuenak beste batzuk ez, adibidez berdintasunaren esan duzunean, egia da, hor basetan, ondo irakurri dugu, dana, hartu dugu lana ez da izin erabaki bat egon goizetik arrastire hartutakoa. Lezako nahi dugu eta egon gara aztertzen hainbet kontu, 40% berdintasuna irizpideetan 40% baloratuko dara emakumeena. Lasa bakar bategaz, adibidez hori ditu dozku batek galdetzeko, hori ez dugu jakin izin. Eta Euskaldune, froga batzuk jakin esan dozkoe oso erreza direzenak lemoari buruzkoak, horrek gainditzea ez dago ez dutzu ziurtatzen lemoa oso ondo ezagutzen dagoela, baten batek, eta ez dakizu nongoa horregaz, Froga sartuta egon da. baina galdera batzuk erantzun da. Ezbako txantzat egingo da errolako galdera. Euskera. Euskera bitu. Erregorez bermatuko da bestean, Urrungo puntu edeko, ez? Urrungo ez? Puntu bat edeko, zer esango da horrekaiketak orduen. Bertan beragotako da, gure esan. Oin indozuelan, baina maiatzen arduan ezin duen indan, jakiteko horreko zalantzak zeintzu direzan, edo ulertzeko hobeto zein da. Eraginkortasuna razoiak azaldu ziren, eta momentuan ondo ditu jaku. Konstienteak izan gara prozesuaren zehaztapenataz ontsi izin den. Eta egiena, konturatzeaz batera eta esateaz batera komunikatu zala, zubi bat egon zala horretik, aleginek egin ziren ez publikatzeko, hori honan da, eta jakinduta egon zan, eta esan duzkoen, ez da barazorik, ze izena emoteko iranduten dagoen denbora tarte horretan, atzera botatzen bota aldala. Ez dugu gure izin, hori, hori da. Hori onartu behar dutxu baietz. Hori holanda eta alegin gara. Aleginek egin duguz, eta teknikoa badakitu. Azaldu behar da, hainbeste jente gehitu dauenari, zer... Hemen bi, ona bi. Ona bi eta bi ere erantzun gotxe. Ondarruko udaletxea, ze gara gehitu den dugu. Azaldu beharko ega.
Kontze hau esaten dugunean, aginduko ja. Lehen, aduciendo razones de eficacia, eraginkortasun horretan lemoak behar izan aitzela dekola, hausnarketa bat, segurtasun zerbitzuen hausnarketa sakon bat behar dau, eta lana, lemoa lana da, argi da. Azkenean esan duten alean, jokoan dago hori udaltzain modelo, baina hori araututa dago. Marian araututa dago, eta bat irtetzeak dago. Eta legeak hori da, eduko da, baina batera edo bestera eginda, Bai, arkautetik pasatu behar bidez. Egiten da, ez da egiten da, bai. Ez que bidea oso desberdin. Azkenean bai gauza bat egin edo beste bigarren egitea, azkenean menos polizia más municipal, azkenean hemen selekzioa eten da, baina horrek ikasketak han egiten da horiez. Osea, hori ja bardin de hemenik eta beste nahi. Pero euskera maila, azkenean han be euskera eskatuten da horiek. Pero berdintasune, ez da izan duena, pertsona bategaz, berdintasune horri 50% hor dude batzuteko. Eta gero, herrie ezagutu dudako pinginu zen, gara batzarrean nintzen ondarruko udaltzaingo jefea, galdera piloa, berak ezauen. Hori euskerako bigarren temea dela Lemoako herriko galderak euskera zeiteko eta berak esaten zit. Eske oso presatire. Eske da, zelan egiten duzu adina hau, emetik udaletxetik Elizara. Osea, direz galdera oso errazak, edo zeinek peini aldegoela. Osea, ez dopetxetan diferentzia askori egongo dela anein edo beste anein. Eta egira, zuk esan duzun, lehenago maiatzetik ez dakizak, bai jaun sartu garen eta udaletzen gauzenean ikusten dugu, igual beste behar batzuk behar dugu zeila honen pertsonak. Zekar, ikusi dugu, bain dugu, zementoko etxetan, badagoena dago, non-estopaz, trafikoa eta geusepila dozela. Orduen, oin ikusten dugu zer behar izan, direzan. Lehen ez ninu zen ikusten, lehen bakarrik ikusten ninen papelean zerripinit eta dago. Baina behar izanek oin ikusten dugu. Horregaitik eta hori gure zalantza eta berak esan dutzu moduen. Osea, konpontea, intente dugu, endikagaz berbain dugu pilo bat bider, endikaperek ez dugu, zalantzak egintzeako, onire mutilere egituko txegu, hemen ogintxesan bat txartu dute, eta, mogi dute bado. Bakizu, persona zein den, selekzioa, da importante, informazioa gero. Bai, pertsonak beharrezkoa da, baina pertsona bat izango da. Eta zaitu zubarakaldoko bateri, arraibitik arantxera arren ondi doan, eta hau esan esatea dutzu. Eta horrelako gauzak ez gehi beste gauza batzu. Oin ikusi duzuen, zer, hemen dauzen beharrak ez, eta orain arte zer demosari itxuela. Orduen, danok egon gara... Baina aldatzen doa, alde batean edo bestean egon gara danok edo dalitzen, barruen. Eta informazioa ekin duzue eta ekin dugu. Eta non ez topena, ni baino gehiago, seguramente, ez? Hauzokoa data. Orduen, badakigu, maiatzan, gero dakiguna. Aldaketa, aldan izan da, ez sorpresiboa, ez dakigu zegaitik ez, baina, eta gero, importantea da selekzioa, ez formazioa. Baina, ez que, zugazunek menos polizia más municipal, ez teko zentzurik, azkenean hori formazioan agertan da menos polizia más municipal. Eta formazioa danok egiten da hori arkauten. Eta selekzioa han presentatu alda Lemoako bat, Beirako bat edo Barakaldoko bat. Alzekin dugu bat Barakaldoko bat, eta alzekin dugu bat, eta daukagu bat Igorrekoa eta oso desberdinetik. Eta alde batetik etorrita eta beste bestetik. Eta oso desberdinek izin dira. Orduen, ejemploa hori zanik. Eta oindeko... Euskera, baina esan dugu euskera, esan dugu herri esetutea, esan dugu zer da polizia edo herriko zerbitzua, hori guztiek nahiko argi ikusi bidea. Ez pertsona gaitik, esan dugu, ejemploa. Oindeko bigarrena ondarruko botzatek ez horride, eta oso ondo funtzionetan da. Eta herrikoa da? Ez.
Baina nongoa. Ya está. Nongoa. Ondarro gontzatik. Bai. Ondarro gontzatik. Baina Hain desberdina ez Andorroko gontzea eta gurea. Itun gauza bat, azkeneko puntua aipatu duguna oso garrantzitsua da. Nahi plantatzen duguna, eta orain ikusten ari zaretena, ondarroko pertsona, gontzatik pertsona bat etorrita, eta dago txartu funtzionatzen. Ez, baina guk oin esaten dugu sartu garenean, ikuste dugu zela, beste barizan batzuk dugu zela, eta ainarantze bertan, zainara, esoniak, azkenean dugu hemen, ertzainak egitu behar izin dutzu kasu askotan, hemen ondoan, hemetik 1 metro egin dugu zen arazo piloa. Ez que hori ia seguro aztetika berda. Horregatik. Hori, baina udaltzainak ez dutu konfrontuko hori. Hori ingo dutu ertzainak eta ez, igual patrulla batek, igual gehiago. Baina, bueno, gudot esan, gure aldetik, zuen erabaki da, hori ados gauz ez, baina guzkaz ados horretik eta dagoena jokuen da hori, zelako modeloa zera udaltzainak gure egun herrien, gure aldetik, Hori gero legeak markatu. Baina horretik errakit. Bale, uskatu dugu, ez da? Bai. Laugarren puntua, mozioa Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren 455/2023 epaiaren aurrean. Eudeleko batzorde eragilearen adierazpena Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren 455/2023 epaiaren aurrean. Bilbon 2023ko urriaren 19. Eudeleko batzorde eragileak gaur Euskadiko Udalaren elkartearen egoitzan egin dagoen lehenengo ohiko bileran alkatek jarraian datorren adierazpena onartu dute. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak eman berri duen epaia dalata. Epai horrek 179/2019 dekretuaren zati bat baliogabatu du Euskadiko toki erakundei buruzko legean aitortutako euskararen erabilera instituzionala eta administratiboa goratzeko. Ondorioz, alkateek hau adierazten dute. Bat, aurretik Konstituzio Auzitegiaren epaian egin bezala, Eudelek berretzi egiten du etelen defentsa, udal autonomian eta toki erakundeen eskumenen bermatzaile gisa, zehazki euskararen esparruan. Legea ezinbestekoa da Euskal Udalek euskararekiko duten konpromisoa. Eta Euskal Udalerrietan euskararen erabileraren sustapena gauzatzeko herritarrekin duten hurbiltasunetik abiatuta. 2. Eudelek uste du epai berri hori toki autonomiaren aurkakoa dela eta hizkuntza arloko udal eskumenen garapen osoa mugatzen duela. Eudeleko batzorde eragileak bereziki larritzat jotzen du euskara erabilera normal eta orokorreko zerbitzu eta lan hizkuntza dela aintzat jotzen duten dekretuaren artikuluak baliogabetzea. Funtsezko beste artikulu batzuk ere desustatzen dira, hala nola, kontratazio publikoan euskara baloratzeko aukera ematen dutenak edo udal jarduerak euskaraz egin ahal izateko hizkuntza plangintza ahalbideratzen dutenak. Alderdi horiek eta beste batzuk funtsezkoak dira herritarrek bere hurbileko administrazioarekin harremanetan jartzeko hizkuntza ofiziala aukeratzeko duten eskubidea bermatzeko. 3. Udalek hizkuntza ofizialak ahoz eta idatziz erabiltzeko irizpideak ezin ezartzea, ez barneko, ez da kanpoko mailan ere, oztopo da toki erakunden funtzionamenduan eta are kezkagarriagoa euskal herritarrei ematen dizkien zerbitzuetan euskararen erabilera normalizatzeko. Kaltetuenak euskaragilen erabiltzen den eta ohiko hizkuntza den udalerrietako herritarrak dira. 4. Adostasun politiko eta instituzionalak eta euskal gizartearen elkarlanak euskal hiztunen komunitatearen bultzada borondateagatik euskararen bizitasun indartzea ahalbideratu du gure herri eta hirietan. Eudalek egungo egoera balioan jartzen du. Estatuan eta Europan hizkuntzak ofizialen erabilera errestako urratsak egiten ari baitira, eta hori horrela guztion artean eraikitzen joan da legediaren bidez hizkuntza eskubideen garapenean aurrera egiten jarraitzeko erronka eta aukera baita. Hauze da. Buscatuko dugu aldeko bozka. Vale, no batez.
dut, hau izan da den, ezta? Bale, bai, baina, bueno, galderak eta handeko zuzeu zer, ez? Publikoan,